karlista sartu zinien. Zuek baserri zen gelitu zinien orduen? Baserri zen bai. Etorri zien milizianuek, dau korti beganoz bete ikon dino, dorduko beize eta txala denun da. Ez euskuen danak urten emidala. Da guzerren gainun, urten bai, beha basotik, ze baigizien hemen ratuzen arregetiek, dandi basotik, baso batetik gaiendatik, duinela, gabez. Gaberaino, beizegin. Gepeidanak. Horretan. Da hori anaizi oin bizidana, zaparru, da ze beizegin itxi, dugu barriro gero baserritzea, gabien. Da gero bizamon gabien, etorri ziren reketiek askorrera, hori zetzu permiti hori, askorrera jun, da gorze etorri den bilurraz Maria efuntie, dango beste andra bat, juzien gabez. Da pañelu zurzik eta utzi izan da errezibilein da berretorri gulitzizan, baserritzen da gabien, pasu ziren gaberri kompainia bat, geure txien, zabaitzen hon ziren, lot. Dako dunde, bizamoko ziren, ezerrien, hori zurize, dana botat eta mekauen, gozo bat duen. Zein egorrizek, ez da, gozie? Ugerize, gugeuke babi eta txinatzen genuen, baina horirik eta taldu bai. Ordu mozioen danak errefugiuak inguru. Danak orduen. Eta gozitraute danak. Solde Zergalu zegoen orduen da. Solde benie, zera kantatzen. Soldeuek Arrantxu, Ze kantau? Soldeuek. Bai. Lata eskabetxi hona ez gure. Da orduen ikusten jamari gala. Eskabetxi asko garrien, baina ekartotzien atzea duti, retagorri zati, muluekin, arrantxue. Bai. Da arrantxue jaten eurekin soldeuek amabli egon reketi torzina izen ziren. Guri geuri ondotate zuen. Zein erreketiek be ondo trata gotzu esan, Bai, Guri bai. Guri eurekin jaten, da pilua. Da gero orduen txike zurdu zan, ama funtiek aburtue. Familian ukia bai. Da erreketik bakatu ziren kamilan txorna, da durungon San Martine frentio zanin, ama durungon osunan. Ama osteunien, da aburtue durungon amari zertu. Bai, eta honek reketiek izurretara sartu ziranean, zeuenera sartu ziran, jaten, egoten, eta... Luzero frentien ontzien, ikusi zen. Ez? Handi frentetik arekin. Honek reketiek... Eta bi abitu. Geure etxerri non zan... Etxerri nolako zerbait. Handi zamartina. Arrizko hornie, danon zien, aztebet inguruen. Geure etxerrien, antxe bertan. Da gorrez ezatu zinak, handi bombardi eta bien, da honek hemen dia da. Da gure etxie bize mitiartien, da alde handik datuzuna beti handi, alde bat utzi gubien, da beste atxien da. Ba, kapitana eta mila betan onzin, da peligru da honde oto, tranquillo alderri iztila, haki egin, pizkagoa zein gerre osegaten egin da. Antxe handi ezen urten, behan onzin, azte beti inguruen. Da grandi kokotiko San Martin izatutzien, horri izan, baina. Eurepe kompainia juen, da eunero juen, betoten ziren igu logei bakarrik, jota baltzik dute. Oilu eta dara jauzko zen, Eukin gainu zen, hortan gordeta zabenti bakatu, soldeuek. Fusilegin bakatu? Bakatu da oilu eta dara jan. Ba, hori honek, reketiek. Reketiek.